emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egon izan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbienetakoa den kartzela sistema zigor krudelago bat jasanez. 16 emakumezko preso daude Euskal Herritik kanpo, 4 Frantziar estatuan eta 12 Espainiar estatuan, hoietatik 4 bakartuak kiderik gabe. Honetaz gain, Euskal Emakume presoak zigor gehigarria dute. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatuta dauden espetxeen eskasia dela eta Euskal Emakume presoen gerturatzea eta batzea gizonezkoa baino zailagoa da. Espetxean Euskal preso bizi duten salbuespen egoerari, masifikazioari, urruntze politikari, osasun arreta eskasari, isolamenduari eta maiz jasan behar dituzten bortxa eta humilazio tratuei emakume izatearen komponente sexistak gehitzen zaizkio. Emakume presoak etxerako bidean.